Barkatu. Barkatu, eske. Bueno, guk pilotan jokatzen aparte, Sagardo ederra egiten dugu. Txot! Ole! Bale! Dale, amorko jo! Asko gustatzen zaigu Sagardo edatea guri. Sagardoteiko haragio bena gaztiana da. Eantzaki! Bale! Baldearra! Kortentxik. Kaskurri eta hortentxik. Bai, Aldek. Bai, Aldek, akudioa akusten erabiltzea. Eakusten erabiltzea. Bai, Aldek, akudioa akusten erabiltzea. Ke hostia, tío. Ez Blanca sandinista! Paraguay! Batuak eraman ote du. Apaiza! Barcelona! Sujeto que está culetadorek. ¡Qué baboso, Ania! Joseina ka... Kirolatzea puztuen bixos! Ikaragarria! Eman dizu? Baizea. Ikaragarria. Oso sentitu guten. Ba... Benetan, Oaine botain. Benetan? Zatek uste zunean bazen dituzu baina. Bai, nire. Zuze bizango zunean? Karraro zabiltza gaur egin habla. Otako da kasu begito de suspenso. Eso digo yo. ¡Ay! Hombre, baina... Nagore. Narkoletik gura, zeilek, klaseakak, kakazerra, berzik dugu. Pablo. Ba, kakaitea guteko. Esto, 1, 2, 3. Botu alezu. Hortzian eman ziren. Hortzian? Baba eroite dut. Jode! Zinatua desan dugu. Ze eskandalo dago. Nik arriba apartaz egin hori. Ala! Bermio txarra. Eta irian biolinak izango Zer getatzen da, Jokotzon? Eulia dago, baina zaretatun poeta. Amaz da itxaso, izaro da. Iruta. Cambiatu kanala, oin hasikoa, mingain luzeta. Amaz da mingain luze, mi luze da. Nere Tolosa, inere. Borreame. Ei! Hanka altxota pixeite! Azuta ion. Katua. Katua. Txaletekin, gatu nahi biltzea joteko egunero jute gaion. Zea, paso de zebra zea. Paso de zebra? Mikala?
Bueno, aurreneko zatia hoxe zan da guain. Mikela, bai, Bueno, Mikela, favorez. bai, bueno, Arranka zal, Mikela. La leche. Oain biharna, gutxitu zeu. Bueno, ni hasiko nago, dale. Oso ondo. Hilarion zapelaitza. Zako hemen gehiatu. Iztia, tia zaidak. Obra erotikoa da, egila san. Bai, registro, konbida duzu? Bai, registro. Wirrikirola Cameros Hunting Editionekin, zure etxeko salatik momentu. Horrela zeure bikotik idea, pozik izango duzu. Toma, pozik erdi nos deskantzatzen. Puta Soria! ¡Puta Soria! ¡A Soria! ¡Ahora vamos a Soria! ¡Venga! Venga, vale. ¿Escubita o qué? ¡Escúbita, aparca! Aparco. ¡Aparca, escúbita! Venga. Sí, ya está, ya está. ¡Cuidado! Que ya. No te prefiero la muerte que... ¡Mira, Torrea! ¡Qué aventurilla! Nada, gehiago. Tapes pentsatu zure. Aurrekoan ziklistinak aguantatzeko. Baita! Baina oraindik ez naiz konfesatu. Bonilla! Bonilla, hacemos parencia día, ¿no? Beste esan dut eguel, ondik. Bai, ondio. Azkena bateatan. Kaixo, egunon! Baita menu bati. Balakizu zizateko Jose Manuelek. Ohizko erabilpenez gain, ipadak tabla bezala mozteko kakaostia. Bertsoa klasikoa da. Kakaostia puta. Kakaostik nahi aldozen igantik. Bai, bai. Ja, zain, maka ja! Taba, Bueno, eskerrik asko. Eta zorte hon zure trilogiarekin. Eskerrik asko eta zorte hon zure trilogiarekin. Eskerrik asko barrio be. Triologia, la hostia. Matxatxatxo larrapakta, guakarro dira. Chichacho, sí. Ui, hola! Batzuk zer dezu? Nik ezer. Hoi ez da ezer, ni behi kantoika bakarra baten da. Inburu egin nun, eta zein bai perzin bitziziete. Bai, fresa. Andi! Etotia! Jobo sinia! Manifiestate! Manifiestate! Ja. Joder, Begoña, joder. ¡Puta Soria! Jesucristo, Rey de vida, aquel que nació en Belén, nos bendiga esta comida, la patria y el Rey. Amén. Mira, ¿no? Es que... Yo me voy. Hostia. Va.
etxeko moztua txagolinan arrasku izate, pa? Zartzakak gizon horrepa. Benetan botoik! ¡Al de verdad! ¡Me cago en tío! ¡Al de verdad! Jose, inan, pizu beti keja eta keja. Joe, Joseak amorratzen agote ezin eta arroz puta bat ere eman ahora. ¡Ni peina Alemania junta Berlinen fascista! ¡Hostia! ¡Hostia, tú estás ahí! ¡Qué va! Cuida ya, tía. Ya que... ¡Perchonei! Así, gallo. Gaurkoan... Eta bendilla teatze izan. Ondo, bastante ondo izan zer. ¡Hijo de hoy! ¡Qué hostia! ¡Qué hombre! ¡Hijo de hombre! ¡Hala! Pelma! Bueno! No zertako jame eskiba, meneten pepita puta hoik. Etxean da ondo. Narrasti ez egizago. Osea, Bautista, despeituta zeude. Ai, txapelaketo, laskorain. Ai, txapela karriak. Bueno, bazuentza franko baiat... Azken segunduan! Egun batzu pasabar dizkik, Egin seguimiento, no? Baina, lasai, Antonio, lasai! Sendateko zeata. Ze ondo kontserbatzen zeaten, Bai. Zean, konserban. ¡Me cago en tío! Baina, kontula! ¡Zer barritek! Sí. Tranquilo, nahi. Alkilatako tragia da. ¡Zer barritek! Sopa, zea katarata. Baki horistiak idatzitago, ha? Astrovia. Ignacio, te pillo bien. Alfredito, deitu gure abokatu bufetiai. Alfredito, deitu! Abokatu ahí! Zuen izango nahi zenta. La bala ziren jon. Xukalderos, más que xukalderos. Ama, zoze behar bazu deitu lasai kontentuta. Zoze behar bazu deitu kontentuta. ¡Zer de!